Kaixo denai ongi etorri 12. kapitulura. Fangirl baten bizitza. Zeba izen hauela, pixkat, fana izatean inguruan itzengo deu, kontzertuta jutiai buruz, eta ikuste zuenez, tokiz aldatu naiz, ze gaurkoan gure gonbidatua nahiko eskizitua da, eta nik uste, aurkezpen honekin, txalo zaparra bat mereziula gure Ibaitxoi sartu mesedez. Esle... Zure aldeona hau da. Zure? Aldeona hau da. Karo, face card. Obia. Obia, hori da. Ze mouzi bai. Ondo, goguakin. Piskatu hain urduri, egia, en plan, hasierako impresioak, ja grabatzen, ja serio, ja. Jendea Spotify ezak entzuten, ja. Karo, Spotifyekoak da YouTubekoak segi entzuten, porque kapitulu hau onena izangoa. Hori, 12. 12. Zeba, 12. Nahi eta pentsauta dago. Esplikau. Hori, itxoen una 11. editia, berez berandu zian, esan genuen, itxoen itia behaiek eta 12. The Life of a Showgirl, Taylor Swift. Eta, ni etorri nahi gauzoi pixkat hitzeitea, baina, gauza askotaz itzengo dut. Gauza askotaz itzengo deu. Oien artian, gai garrantzitsua da, nola ezagutu ginean. A ber, nik ez dakit goatzesean, baina txiki-txikitatik kanera mategea. Salbide, barri honena. Bai, baina salbide, baina zazki parke txikia. Parke txikia, horretu ginean, basikamente, tontuanak egiten, tal, Aimarrekin batea, produkzion... Aimar ez dago, produkziokoa. Produkziokoa. Hemen izenak ezin dira esan. Baino, hori, hortikan hasi ginean eramaten, gaina zinea jute ginean batzutan... Niko ez dakite egin. Zinea jute ginean. Que sí, que te lo juro. Te lo juro, zinea jute ginean, ni sarron, urte bat eramaten. Fijo. Ta gero, bilak erabaki genuen kirol munduan sartzea, ez? Ez dakit ideia ona o txarra izan zen. Kontau hori pixkat meze. A ber, azteko, bilak baino gehiago, Laurak. Hor produkzioko pertsona eta Joseba jauna zartu behar dira. Bostak! Ze bostak? Aritz! Aritze bai. Baina, las parió la madre. Aritz urte bat berandu... Nik uste Aritz, en plan, berandu, outxi momentan etzan egon, nik uste. Baina, Aritz mucho bat, baitele. Ez dena diskriminau. Hori da. Baina, bai, ezagutu ginen batez ere, en plan, eskualeko munduan. Mundu polita, baina, mundu baita adinoetan txikitan zaila, baina, that's not the thing. That's not the thing. Nik pikat Dan Rabin lain, bale? Nik hausat esan berdet, onak ginean eskubaloian. Lo que pasa que ez ziguela balorat. Ez, nire ustez, de hecho, Aimarra zudakasoet, produkzioa zudakasoet, pixkat zentzua, complejo de malas, es que malas Joseban eginean, osea, bai, niko natzai perfectamente Joseban nik pasatzen genuela. Partida guztia, osea, ematezen atletismo genduela federauta. Osea, de un lau pa otro, alde batean bat roar kantatzen, eta bestean Dark Horse. Baina, osea, iconic. Ta nik uste ja hor pixkat gaia iztengo duna dela, musika ja presente dago desde el primer momento. A ber, esan berra dau, eta pixkat anekdota bat kontauket, hau ez dizut leheno esan, baina esan inberdet. Gu ginean, en plan, imaginau, osea, eskualeko taldia, eta gero gure taldia. Osea, gu aparte egin doazen. Aina aparte, ez zintza imaginau, Osea, sanalo, filakin berdia, ariketak iteko da, gu peleatzen gure artean, abertzein jarri lehenengoa, porque ez ginen enteatzen esertaz. Itziarren onduan beti. Itziarronena, Musius, perfecta. literal, perfecta. Ta behin, ez dakitzean zure bere urtiak zian uste. Hainbeste goratu zean. Hombre, es que keston showain genuen. Bere urtetan, Ibaien urtetan, zuk, a ber, oitura zan, ekaiak meretzi. Nere urteak abendak emeretzi, laizter. Así que opariak. Nik egarri dut bat geho. Ja, ai ama. Gero. Bai, gero-gerokoak. Baino, esan berrakat, lehen oitura zela, norbaiten urteak bali mazian, pastak eramateko, o tal, eta zuk ekarrintzen itun. Baino, ahaztu gintzan, Matias, gure taldekoai, eta orduan etxea bidea. Ez duen oso presente, gure bihantzia, no? A ber, goatzen naiz, ahaztu intzinara eta gero etxea bidean irurak, produkzioko azutanik. Eta Joseba? Ez que Joseba ibera magazotzen askotan. Egia, beti txara bat ezigun kotxean. Bai, egia, onena. Musik. Baino, gujan genitun pastak, eta ez genien eman gure taldekoai. Bueno. Behaiek entzuen azken baten.
Broma. Ez du ezer esan, les amamos a todos, vale? Mendikan, gora eskubaloia. Ta, bueno, pizkat esan dezu musikataz. Bai. Lehenengo, hasi baino lehenuo, zure outfita. Bueno, nik gaur ekarret Olivia Rodrigon kamiseta bat dala, ze aski, eraman una Barcelonako kontzertura, jubilara, produkziokoa, bueno, Aimar ditu, porque ez Aimar gaixua. bueno, segun. Baina bai, Aimar, ian dani jubilara Barcelona lehengo urtian, eta, bueno, kontzertu bat izan da, jubilara batea, horren zai, bueno, honek harriko telegarretuna. Bai, no. Pedek izan soinu pila iteo. Lasai. Zai, horren ez asko moitzen. Eta bai, baina egia lehenengo kontzertu juñana batea, gaina ekipo eskubaloia berriro, izan zara Joseba, Aimar, Iantani, Rosalia, tema muy caldente, gaina. Motomami World Tour. Hemen dikanda hola, de hecho, pegatina, Bai. marikana. Literal. A ver, mikroa jaten nahi naiz. Eta, niretzat izan da, kontzertuik hoberenetakoa. Esan berra da behatzi ordu lehenuo junginala, Behatzi ordu lehenuo junginala, kolaitea. De hecho, junginan, bueno, bi hau ginen Markela Eiderrekin baita ere, baina gero... Egia. Ata, ez, Jared, bai, Jared gero berandu dut izan. Izan zat, koletan, problema, haundi bat koletan, berandu tortzianetako bat, baina, bueno, mucho Jared. Baino, esan berra bai momentu hortan, ez alain ospetsua, baino jenez ire bai zeon kolan. Egia, Joseba ta entera River usan. zillosan estenarioa. Ta River zillosan estenarioa. Nik esan nula River da, eta ez zuen sinisten. Ta gu ez despechadas estábamos ahí, Ta ni goratzen nahi, de hecho, kontzertuan, que gero zuretaz esosak atzateko Libiataz, kontzertua perfectamente horatzen nahi. Ianek Josebak Josula perfectamente horatzen nahi. Histori bat kontzertuan hola, ta pasazen kontzertu guztia, historietan behitzen abertzenek ikusi zuen. Osa, que algo tenían... Kiston gracia dinti, porque pasazen kontzertu guztia, historia behitzen. Egia Josebakin, de hecho, hain dala gutxi komenta honun en plan... bueno, es que ez dakit bakizuen, baina Rosaliak disko berri ate hau. Nik uste enterau dira. Enterau dira. Lux, osa, diskazo. Ikonika. Baino, hori, Josebakin honetan ez da Aimarrekin, zurekin ez ditzeiten da horretik pixkan daet mai gaineratu gai hau. Diskazo bat izan da. Bai, Bueno, da. Ta, iruitze zait, alo beti, zerbait iotzeunean, como que marca un antes y un después. Bai, 100%. Ikonika da. Nire ustez, kiston album bate hau, oza, dana perfecta, kantak dana, baino bai gauzat esan berde, bai, ez Rosalia, sino jendean erantzunan, nire ustez, gauzat eta gertatzen Rosaliakin, dana... Baino, da, nire ustez, baita ere gertatzen asko, como idolatratzen esela asko, igual, oza, niretzat perfecta da, ni beti idolatra diet. Nuestra diosa. Baino, bai, nuestra diosa. Baina nire ustez arrisku badago dala asko idolatratzen jendeakin hola, ez Taylor Swiftekin gertatzen esela mundu guztiak iritzi bat sortzeu. Ta Bai. horre pixkat, ez peligro baino, pixkat ez ateit como, porque adibidez... Te txirria pixka, no? Ez me txirria, porque Rosalía está cara baina adibidez, Amaia, o te gusta o Perfecta. no, o no sé qué, perfecta, baina ez da kasu iritzi, en plan, edozeinek ez da beretaz iritzi bat, en plan, hetero batek galdetzio zu da, ez daki Amaia igual zein da, baina Rosalía gertatzen nahi da, hainbeste idatziten beretaz, hainbeste incluso entzuten ez duen, eta ez da, en plan, desde un punto elitista, baina, en plan, incluso entzuten ez duen pertsona batek iritzi bat euki berduen Rosaliana. Bai. En plan, azako izten beretaz. En espero hau, tope intensa jarria. Baina, ez sin nahi, en plan, lehenengo, en plan, Rosalía idolatzen hola, baina bai, hori dutzai, como, aidala, como, azako izten beretaz, que obviamente, en plan, se lo merece todo, baina, baita ere, iritzai, como, incluso, Rosalía ez duenak kontsumitzen, Rosalía eta iritzi bat garatuko guela. Beitu, inoiz enun ikuspuntu hori aztertu. Alo Taylor Swift jena asko igual ez dentzute, baina dano da kausos esateko Taylor Swift ez da, egia da, asko idolatratzea dela, ni Taylor Swiftia ez, zure baita, Aimar baita, de hecho, derazturra junginan. Bueno, ni aparte, Bueno, bai, gu aparte. Bi anaiak juntzinazten Parisea, Lionea, ta gu Madridea. Que junginan gaia, ostala genekan, barrio bajera baten, tiroteoak entzun, kizun barrio bajera zan, en plan, 8, baina, bueno, divertioa esan zan konzertuak. De hecho, bitan junginan, bat gara da kriston gertu. Egia, oso bai. Grada pista bai dirua ital. Baina nik, hola, pizkat atzea inda, bereziki gonbidatu izutzea, aparte de que eres un slay de persona, Zure bai. no, broma da. Iruitze zait,
como tope interesgarria dara, askotan dakon joera, jendeakin juteko dala kontzertuta, baino zuk, ez dakit bakizun nondikani joan, perfectamente dakit. Esplikau nola jutezan kontzertuta. A ver, niretzat, en plan, zose da 100% claro, nire ustez, 18 urte dinitunetik adibidez, igual jendeak alo izango, como, igual nik uste 18 urtekin askatasun hori bat izunean, bueno, Guztiz. berez, ez da igual... Legalki dakasun askatasun hori. Ez da igual hainbeste desberdintasun, baina igual alo danok dakau zose, igual batzuk imagina, parranda munduan, o igual estatzu, oporreta juteko itura, claro, 18 urte arte gauzaiek zintu zuen beste esplotau, baina 18 urtekin aurrea, pues ja, askatasun horrekin bakoitza beri esplotatzeu. Tanik zinduda esan en plan, 18 urte dintunetikan, justo gaina urte horretan egintula, hasi nintzala en plan de, esaten de, bitu, me encanta, en plan, nire bizitzan kriston presentea musika, en plan, de Lulu Maxima, en plan, egun osan hau musika entzuten, en plan, ilusiones de la vida deskriciadas, es más esquizofrénicas pentsatzen, en plan, niretzat musikak, hainbeste... Ta pop kulturak. Pop kulturak, eta niretzat representatu una musika, perfectamente aldizut esan Blackpinken album baten ze momentutan egon, Motomami nun egon, zertan lagundu dit bakoitzak, gero, Taylor Swiften, en plan, kantaten desquiciadak, imagina ditut norbaitekin pentsatzen, en plan, desquiciadas máximas, incluso batzuan inventatzen situazioak, osea... Nos encanta inventar. Nos encanta inventarnos, baina... Qué fuerte, Ibai. Bai, eta claro, niretzat alo, ziklo hori ez itxi, sino de ziklo hori retroalimentatzeko modua da, en plan, kontzertuta jutia, eta bitu... Bai, eta zure momentu hori... Hori, ez? Eta ez badakatino juteko, Katy Perryn kontzertura, porque claro, Londresa junin berda, bakarren joa, eta kriston ondo pasatzen. Kriston ondo iruditzen zait hori. Eta gero joletako mundua beste da, osea... Nik esan berra dakat, ikusi nun zure histori bat, que de hecho gero gauzan daizut komentau Instagramataz, ikusi nula zu, ez dakit nun, eta batean Londresen bakarrikan, eta esan nun eske honena da. Igual Erasmus, igual kontzertua, zenedaki. Zenedaki, baina dena da genekin Katy Perry ikusta juntzala, gauza mesela. Y no critico ni no juzgo, de hecho, aplausos. The Life, bueno, Joseba oso fana da. Joseba oso fana da. Piskat 143 daoela, igual kogea mentzu piskat. Bai, piskat oztopuak, koska bat eukiu Katy Perry, no? Baina, bueno, mendikan Katy Perryri, musu bat, azkenian beak sortu zuen... No se olvida indunak. Ez, porque beak sortu zuen ere ustez pop. 100%, bideoklipan kontzeptua da. Generuan... Eska pasatzen nahi, gara. Ez, a ver, tampoco... Michael son da hora de baina. Ez de ni netzkan ni nos interesan tanto. No, pero, bai sortu zula, pues Teenage Dream izan zan disko bat pop munduan, kriston boom aukizuna Prismre bai, hortekan aurrera, bueno. 100%. Baino, Instagrameko asuntua eta zain izuna komentau, zeba zea agr o arg, nola zea? Nik, eza, ze karo. Aimara esan dizu. Nei aimarek ez dut zer esan, ta zugres. Nik komentatzeko intentzionak anau, ze musikakin da baita zer ikus. Bueno, ez que spoiler dinde fiskat. Baina, zure ustez, a ver, txaiatu esmatzen, zeba da agr. Arg. Bueno, ez dakin antzat, agr 4. Bueno, agr. Lauak ez dakaz, en plan, esan nahi. Lauak ez du zer esan nahi. Agr, en plan rollo grr, olako zose. Vale, o sea, nik ja, en plan, hartuetela con ese momento de venga, lauain agr nahi, en plan, icónica, ¿no? O sea, persona alter ego. Todo se remite a ni amairu urtekin, Aimaren koartuan goratzen gainera, perfectamente. O sea, gainera pentsan, en plan, zuek, that's what I'm talking about, en plan, Ariana Grande, o sea, claro, agr, Ariana Grande. Ariana Grande, ez da kaldotxik tabla jarraitzu. Ariana Grande enseñada, por lo que veo. Es un latch moment, baina, bueno, es que nitugu netra lortu. Baina, bueno, sin más. Ai, ez ditugu entra, lortu Ariana. Baina, bueno. Wicked ikusi berdeu, sin más. Qué fuerte, o sea, básicamente da zure Ariana Granden fanatismo. A ver, ni pasa, Baina, bai. Básicamente hori esan, no jodas. Momentuan pixkat, a ver, amairu urte nik izan umean nintzen, ja horre, plan, obsesioa da musikak indora. Oain etzain umia, eta ez dezu aldau. Azako nahi, baina bai. Bueno, gizton, dutaztunak agauz askotan. Ikustea. Kotxeateatzen nagoen. Period. Period, baina gutxi penkaun. Ai. Traumas. Bueno, fatxas. Examina baina fatxasan, nere. Hemen ez da opañuelo ikambo lasai. Ez, pues, pa que llores. Bueno, honekin. Hori da. Vale. Baina bai, bai, baina hori, en plan, posimaz, Ariana Grande eta hola gatu da. Ikonikoa iruditzen zait askotan, bai, osea, guazen pixka normalizatzea bakoitzak nahi duna jartzea nahi dun toki. A ver, gaur egun jarriko, baina, en plan, pues esan, ez dut dauko ikonikoa, ja. A ver, ikoniko esan arte. Ez, nik adibidez bizualki ikustet, arg, personalia eta. Eta esatet, pertsona honek
personalidad, ¿sabes? En plan, esaten, Qué oye, tremenda. o sea, nik adibidez Ian Ruiz dakat, o sea, de personalidad que tiene eso, nada, pues porque da, Badaka, bizena. zeta zako. Hori egia, zeta sako askaz. Xua. Hemendik, intzan estoiei zorionak gaurko partez. Ai, Happy mua, birthday. happy birthday, bueno, darling. igandian entzungo zuago, baina gaur grabatzen egunia, Hori da, intzan urte betetzea ja. nire urteako handekan ez dira, baina intan muxuz. Muxuz. Ta beste gauza nahi nizun esan, ez dakit sos esan diazun horretetaz nahi zenula sos esan de algun blog. Eta momentu bat promozionatzeko, miren ezen arrokatea hau blog bat, en plan, bere pentsamenduak, bere bizitzan ikuspuntua baita ere genero ikuspuntu batetik, izan habla Velvet and Iron, osea, Velvet uekin, Velvet and Iron, inglesez dakien atat Iron. Vale. Baina hori da, kainstako kuenta da, gero dakazue webgunea, eta kriston gauza interesgarriak iotz ditu, nik egia bandela orduen erdidetik kontatu dit, irakureta azkar batian La pastilla roja o azul izena hori, bakite ditun testu bat, Bai. eta konbidatzen zudanok irakurtza, porque oso interesgarria, eta oso... Hausnartzea bai, bultzatzen eta gaina, zuen. kriston errex irakurtzea, baina gauza oso, eta bueno, hemen bezalako espaziotan, Hori da. Olako bultza berria, osake, hemendik, miren ez nera musu bat. Ta nahi bali mazu bat kasu etortzia marmarreanean. Marrianen... Miren ezenarro. Por las precarias. Digo, por las precarias. Por las trans, eskerrakin. Bueno, ta pixkat nahez gauzat komentau, vale, Rosalia eta zitzein deu, zure ikuspuntua eman dezu, nik neria, bla, bla, bla. Baina perfecta da, Perfecta da, obviamente. Itzein deu bai pixkat ze bat urri zean, azkenan bai, kontzertuta bakarrikan jute zealako, gauzai. Osa, ez horregatik, baina pixkat zure anekdotak kontatzeko Bai. tal, itzein deu nola ezagutu gehan, tal, guazen itzeitea batea jungean kontzertu da. Bai. Ez? Motomametaz itzein deu. Motomamita zitzen deu, baina, osea, hori ikonika izan zen. Eta gero junginan, Olivia Rodrigoa. Berriro hemen kamiseta, Olivia ikonika, perfecta. Alet gauzat esan. Ez, bai, bakiz izango esun fijo. Abioiko turbulentziak, Kriston traumatiko izan pero zen. bigarreko gauzare, bakitze esan. Bi gauza, lehenengo gauza, abioiko turbulentziak. Acojonade. No, irura ginean, como mitiko gure artean parrez, baina barrotekan neharrez. Zua parte xerita, baina bai, juntu genden. Egia, pasio ondan aimarri eman eskua, Eta nik zen saltza ikusten unai. Saltza! Ez zen saltza. Como mucho orillo. Abio jantau. Sautza! Altzuri zat, Alicantek, ketala zarautz. Bai, ni zara baino, ni zara. Baina, bueno, eskizofrenia kortan egali jogu. Baina, bueno, zaiz jatzat, turbulentziana. Ta gero, ahi hau ginen Barceloka. Ta, jan hostelea, no seke. Ta batean Ibaiek. Ahi ama pijama partite deu, no? Ta sanion, Ibai, gauzat, loin berdeu. Ta, simaz, jute galota, no seke, da, de repente... Ni desiatzen, Ta, de Osa, repente- ni nion ia loin, verdad, porque biharko izan niko esona junkola. Osa, ni nintzen desiatzen zeona lo hartzen, que por cierto, zu mobiakin biurrekin antzunen. A todo esto. A todo esto. Que ronkatzen hasi izan da, ez zigun Ni! Bai, Ta, bea, ta ez zigun utzi lo egiten. Gezurtera galanta. Ian hasi izan, osa, benetan, Osa, baina, imagina horretze, ian oso ondo erortzen zait, Más te vale. todo lo que quieras, ona invitado dit, gueintzak aurkoz ondo erorik zait, baina jurau ite izut perfectamente goratzen da. Neon, lo ite zaiatzen, eta neon perfectamente goratzen, oza, jurau ite izut, 3 ordutan, oza, nakan zurekiko gorroto bat, oza, te lo juro, Horretik amiratzen zaren gaizki hurrengo guena. Jurau ite izut deola, retroalimentatzen eman debastean, oza, ezin du, altzua bitxo da beste albitazioa tartzen nion, oza, pedazo rata, ezin du bat beratik gaina izan perua itezun. Ta, ni momentu baten, oza, tipa honei esnatzen, esnatzen da perio lo hartzezun, ta niko jarra ditzen, oza, apatxurra bat, eta aimarrekin kiston berua, ta hau, bere, propilloan, egon da geho, 2 ordu scrolliten, gainea, esango jazula horrek, gurian, lo sartzeizun, behan, lo hartu zuen perfectamente, eta zurrunka entzun, hori, hurrengo esartzen. Kiko batzen ez kriston ondo inula loe. Joder, nik enula. Urreko goizan esatzen. Urreko goizan esatzen da bi anaiak nei beira, con una Baina, cara... nik lo errezartu zula. Ez barra. Gaimarrek egia araz asko askalo egiteko. Uste nora asko askala. Ez nik egia asko ronkatzetela. Joder, y tanto. San Bernuna, que hori, zurrunka inun, jodeu bitezazte, urrengo goizan, que estan goizos nago ginean,
kriston Goizeko goizo. zazpiterritan. Ta joan ginen kola. Me quería... Ez dut esango Olivia ditza. Rodrigon fanak, ya, umia, neskak, ikonikas, oso... Ikonikas. Tak, egun gehiago gu. Gu, hola. Hola. Hola, Bi hola. hauek, tope normal jantzitan, oza... Viene un normal jantzita. Ese? Tenía una camiseta pegada. Bueno, Ta, basure egunerokoa, no? Es que naiz normal jantzen. Ez, normal. Baina nik jo nintzen, nire 40 euroak patuta, oza... Egia mertxakin, oza, honekin, karo. A ber, ez da, emeste kamisetak jo nintzen. Baina, bueno, egin genula gure buenas 7-8 ordu defila egin genitugun, Bai. hor bazkalduen. Ez da ezer. Egia, nik horatzeten kola inkomodonatakoa izan dela, oso prekarima, oso... Ni gauzat esango, barka hau, baina ezin du izan, gauzat dago, euli bat, demora osoan guauak Bai, egutzen. mozkito Bueno, dago. barka hau. Ezin du izan, kontzertotako koletan jakin da jendia, ordupi batean gara, ese otia, ez komun portatikan, es porque guatzen es kiston kakalarrian ekala, en plan, me Bai. estaba cagando encima, literal, ta ezin zenun kolan gunetik anatea papel bat gabe, como txartel bat gabe. Egia. Ta zenek, oza, nola ematezen txartela, ba, norbait bueltatzen zanean txartelakin zuri ematezen relebo bat zan. Bai, egia. Ta guatzen ez que Aimartan egun ginen da, zu bitartean Kriston guri, kakarriakin. zu momentuan Bai, horren zaintzen honetan. ontzinean, nekan kakalarri bat, que bueno, también te digo, que toki guaianik nunca acá, en plan, olímpico, bueno, estadio, Egia, polideportea bezala. Dualipak, Hori izan. daka videoklipat Hori da. ilusion, Ala, bai, baina hori da. piztinakin, Enekin. ba, piztina hortan nikak, oza, ez piztina guretan, en plan, piztinako kumunetan kakain daka. Claro, muy importante da. Iarritera. Zabesti direte eta horrita. Igual Dualipak, oza, baina, tio, guazen normalizatza da, guazen pixkat, kolan dauden pertsona Bai, hoiei, bai. errestasunak ematea, Bai, tio, eta de oza. hecho, kriston timada mantziguela, porque gero goratzen nahi, Olivia Rodrigo kolan, intziala, bikola ezberdin, guginala lehenengotakoa, baino gero, bikola, claro, bigarren kola zian, berandotu esan jendia. Ba, en vez de ireki lehenengoa, guginala. Eta gero bigarren claro, ireki zuten bila batea, eta gojuean apotarean, eta azkenean, oza, ondo onginean... Tope tokiona genekan. Tope tokiona genekan, baina alguien berez sartu genituen orduakin, Hombre. gertuen, porque nik sé de esto, eta gaizki nintzen, Bai, etzan horran ez Olivia hasi Rodrigoen izan. ekipoa, baina, bueno, ez da Olivia Rodrigoen ekipoa. Palau San Jordina, Palau San Jordi, bai, oso gaizki. Ta, lero esan dizu zozen naizenula esan niretaz. Oia komentau de zurrunkana. obviamente. Es que ves, mania, osea, Ta, bueno. miñaka. Kiston konzertazua. Bai, oso ona. Gaina... Kiston motibia izan zen, asira, bada idea, right? Ta dena, izan Kiston historio guaiak eta genituen hori da importantiena. Ta, ez dakit... Nik horren ari de gauza acuerdo nakat. nire ustez, eta jende askok igual entzun liake bai, hau, en plan, nik uste, ba hori, gu igual, hau oso intenso bizide, porque gure showgirlak, en plan, Bai, pertsonaren parte da. bai, eta, en plan, aparte, showgirlak jarraiz ditugunak, ezi Taylor, ezi Charlie, dia, en plan, eskala hundian iteuen artistak, Guztiz. orduan, behin kontzertadola askar agortzea, baina nik esan berdet egia dela, azkenengo urtetan, lokura bada, kontzertuan kultura zenbat, en plan, handitu da, Zabaldu zenbat, bat, en plan, nik horatzen Rosalian kontzertua, nik erosin nuen lehenengo bakarrik juteko, lehenengo nik erosin nuen Egia eta gero gu... eta gero zuek, berandu gaina, erosen... De hecho, egunak. De hecho, astiako lan Bai. lehenengo eguna, eta bendi baseo, eta lokura bada azkenengo aldien. Claro. Preventa, que si del código de la preventa, que si el código para apuntarte a la preventa, o sea, Ya. locura bada, o sea, imposible. Del código para apuntarte con el código de la preventa Ez, para ez, luego osea, apuntar... O sea, O sea, bai, zuek hemen marmaren entzuteko ja kodigo askau. hombre, bigarrengo denboraldian, bea etorrikoa. Ni etorrikoa, porque beti ez dateo, a ver... Hombre, ya. ez, baino egia da. Baino hori... Baina nik ze pentsaun... Zer? Ekarteak, ni ekartzen bitauz, goizedertani, hablando de experiencia laboral, baina, claro, hemen geho sartzea kontua... Claro, izena Fregata bizena... esan nuke ba. Izena Nos echamos bizenak para taola, atrás. no. Baina berez kiston ikoniko izango zen. A ver, hemendik lehenengo gauza goize derrei, Muxu bat. besazo Ja, máximo. Baina hau igual ja, patzegoen... Hori da, kolabuak ta hola, Gemaiti balitzeo. pixkat markak ta hola alde zuen interesa, Hori. hemen gaude. Hori. Ez, pixkate bai, como bagea pertsona Bai. originalak tal. Nik uste hemen perfectamente dura marka baten kabitzean. no? Bat, asako kabizia, osea... 10 eurokin nahiko da, hau. Amarrez, Bueno, dakazu. ez amarrez hogei, porque hola amarta Vale, amar. hogei, Porque vale. kapitulo hau ez da nerea bakarrik, bilona. Ah, vale. Kiston pilla okupado de kapitula hau, Gero ikusiko zezo sekarri. Txikilla. Bueno, gero. Me encanta. Ta ez dakit, pixkan da ere bai jakin, bueno, ez dakit joatzen zean, baino, ze
kontzertuta juntzea. Bai. Osa, rollo, izendatu bakoitza. Vale, baina eskarrian, porque Askota juntzea. pixka bai, baina bueno, ez da, vale. Lehenengo kontzertua, en plan, aparte, Aimar Ahmadani jungala eta Junea. Ai, Nerea perfecta, muxuz. Nerea, berrama. Malun kontzertuta junga iruna, oza. Egiak, Uxulu, Uxu Mateo. Uxuekin. Kiston mitikoa zen Uxu Mateo. Mira. Malun fana. Uxue Mateo da, fanática máxima, en plan, Oanikan bai. pop de mítico Ah, Malú, Mal- Pablo Alborán. Pablo Alborán bai, no? Pablo Alborán. ¿Sabes? Porque egia da, en plan, tope meme bezala hartuta. Malun fan esatea, no? Tope ondo, no? Nik aldet kantau Maluna, beitu. Y ponerte un disfraz hecho de luz, camuflaje total. Tú dices blanco. Yo digo negro, tú dices voy. Icónica Bai, Malú. ikonika. Bai. Ciudadanos, bueno, ya pasas en época hori. Espero. Bai, izan zean malun epoka, baina, bueno, hori, jas. Gero etorri zan Rosalia, komentatu dugu Laurok. Gero etorri zan 2022an Blackpink, diala, Reinas. Reinonas. que- Eta, bueno, ni Blackpink egia dala grupo bat nahi asako marka hori, hemen dazkat, bueno, musika tatuaje dazkat Taylorrena. Hori erekin, erakutzi? Bueno, dazkat, bueno, baina musika nahi. Erakutzi. Daka, bueno, hemen ez da ikusi. Bueno. Hemen jartzeu To Live for the Hope of It All, Taylorren ogustena. Ai, Gero, bueno, hemen Pipo. Pipe. De hecho, Pipo marmanan ni baino lehenetik onda. Literal. Hemen Love Seekers, bi aldiz, porque hasieran bi aldiz ITV como call bada, niretzat kantak izan da, osea. We are the love Sí, sick we girl. are love sick. Ah. Baina, we are the love, de hecho, de daka, bai, artiko da daka. Baina, bueno, baina kantarrek azako markao zin, batxi bat, lehenengo azterketa hastia, atea zuen, osea, horrible nega, errespasatza juten nintzen Love Seekers entzitea, osea, eta bez, musikak azako konpaino zin hor, niretzat Love Seekers, Como- nire salvazio esan zan. Ezinbesteko tresna bada zuretzat musika. Niretzat musika da bai, nire bizitza fantasia bat, en plan, Bai, como gero zure, Nik- zure bideoklipean bizitzeko. Nik ez da broma, egunerokoan da gaur, baina no autobusian da, musika entzuteten bitartean, en plan, batzutan, me da por, nire egoera batzu pentsatzea, eta bestatzen me da por, ez da broma, imaginatzen ni, baina eski hau, ez da Kanta, alo, Ez- concierto bat. Ni eszenario baten, pentsatzen, koreografia ningun espezifikamente, eta okerrena da, kantate beha baino, en plan, Hobeto zenula. propuesta obvio, gikon, esan ez behar gatu dikat, eta juten gainean nire aman kuartoa, dakalako lehioa, parkaldea, imaginatzen, jendea da parkian, eta ni kontzertua baten. Ibai honena zea. Eta nire ama, izatiko betetzela batzu pagarian, osea. Nik hausat esatezu, nire kontzertuak indazkat. Ez rollo mitiko esatean dutxetan kontzertuak, sino benetan pentsau en plan, Nik asako. ni naiz, osa, Nik uste da, no. nik uste normalizau en verdula Bai. hori, ez gala Eta lotxatu nire amak berataz. bai, osea, jama ditu kontzertua bai emar, nirekin igual gehiago, porque nire imaz, ez gehiago espresatzen kanpoaka, baina emarre oso musikan fana da, eta nire amadaki, osea, gure diskografia guztia, gaina, en plan, beti onda hor, en plan, Supportive. incluso Toto de Loca kantatzetean, nire amak harmonia bite ditu de fondo, nire amak entzuntzun la perra le encantó, eta, Ai. ze esan bernun, zaintzen esaten, bai, quiero tatuajeak. Ai, pasadu de hablar de Toto de Loca a Hablando de tatuajeak. la reina de Roma, nire aman tatuajea, dara, A ver. nire amak beti esateit gauero txiki-txikitatik te quiero mucho con la trusa del trucho, eta ardan dia, como bi arraitxo. Vale. Gero hemen, Dobby personajean azkenengo gita, Harry Potterena, jartzula Dobby's happy to be with his friend Harry Potter. Gero, hemen dakat, Ezin da erakutzi. baino potorroan munduan, motomamin tximeleta txikilla. Bai. Oietenekin, gainain kontzertuan urrengo gunean. Vale, bai, goazen naiz. Juno Lazabalekin zila. Tatuaje Saludos. estudio daka, beste promozio que, o sea, que me paguen. Ah, bai, pues Eh, igual jungo naiz. Juning, uste izan haula, baina bai. Ta gero hemen dakat, Pokemon Eevee. Ai. Ez da Ibai izan aterako, ba, Eevee porque me encanta. Ba hori izan behar nun ibi. Ez, baina ez da horregaitik. Ta nik uste jazta, bai. Oie, Bueno, sako askazu, digo. Bueno, bai. Baina- Vale, o sea, me encanta, o sea, ves, hasta tatuajetan musika, Fana, ez? bai. Ta basean betiko pertsonaiek, nik asakotan edet igual, instako publikazioatik jo, oan jaztetut asko jotzen leheno pizkan modan gehiago zeon publikazioak iotzea da ez esta historiak, baino, igual publikaziotan beian letrak. Kariño gehi hartzen, Bai. Bai. Nei, Fotodan ez fan dakit. kontzeptua. Ai, me encanta. Me encanta. Nei me encanta como suenak ikustia, porque Bai. gero iruitze zain neriak kiston Que puto va, da si diala. fue a mí me encanta Probatze. zure estetika, infotodan plan estetika. Ai. Baina ez du zertan izan ber txika estetik, altu zure... en Bai, plan, mierdak. Porque bai, ez mierda, baina en plan, zure pertsonalia fotoan piantzartu, ez du izan bertan reveal bat, osea, izan Ja. Ian Ruiz, no?
Bueno, es que Zena zure gara izena. Lizaso. Egia, Si bakizu, Egia, si me conoces desde... Si badakit, lizaso mitikizime. Baina, bai egia dara nik askotan nintzen nola igual, publikazioa tio da, behian nola nekin ze jarri da, latxen batezin emojia bakarrik jartzea, igual, kanta baten tituluak ta hola. Hola, oza... Nik, a ver, related, oso related. Gracias, Bai, osea... Baina, bueno, orduan gauga Motomamin. Motomamin, gero, ez, Blackpink. Blackpink. Que vale, aguntaz esan, itzen berdeu. bai, esan. Bi gauza, YG, Bai, pasatzen aizea. bai, Osa, dia neska batzuk, lau neska barkatu. Bai, etxetik jun berri izan diala behen kabuz atatzeko musika, porque etxean ez zion jateko. Literal, osea... Básicamente. Lau urtetik behin Bai, disko bat ateatzeue. Ta sortzi kanta. Ta sortzi kanta eta irudia remix, slow version eta instrumental. Vamos, que me encanta berriak ateatzeko. Literal. Pagatu. Oaingoan daudeko la Jump, eta Jumpekin nengongo ja 5 urte. Bai, Jumpekin goaz, kainetik, de hecho. Literal, eta esatezuen como que aurten diskoa eta bertzuela, baina uste... Abenduan, supuestamente, aberegia da, Nire ustez ez. Porque gezurtera batu dira. Literal, las Eta, Blackpink. bueno, Blackpink, que por cierto, askar, Bai, lasa hitzen. vale. Anekdota txiki badaka Blackpinkekin dela, osea, hain eskizofrenika nahi zentzu batzutan, junintzara Blackpinken kontzertura bakarrik, inun, kola guztilla, Nun. Barcelona. Ah, vale. Palau San Jordin. Inun, kola guztilla, osea, Barcelonako pertsona batzukin, osea, ez da eskritu baina baina, en plan, kola guztian, mis 7 horitas gaina pipapatu nun, en plan, kriston gertu honintzan, mis 7 horitas de kola in Barcelonako batzukin, sartu ginen, separatu ginen, kontzertu behan kolokau ginen, bi honetan, con unas chinas, o sea, chinas zian, o sea, ez da por ser, en plan, Bai, chinak zian. o sea, etzekin, bueno, etzekin, horri inglesa ditzea gazarraroa, no? Etzekin ingles, bueno, inglesa bazekin, ez dakit. Txapurreaban. Bai, pixka, patxi-patxa, erderaz etzekin oso ondo. Kontzertua bakarrik ikusi nun batean, en plan, etzan zu kontzertuan atenta de las chinas, atenta de las coreanas, Claro, ¿no? De las Blackpink. Claro. Ta neon, kontzertua ikusten con ellas, bukabasa kontzertua, me die el pire, baina nola, Instagraman ginen, hortikan, 6 hilabetea, behaiei bisita junintzen Barcelona. A las chinas. Visita. Bai, Serio? Bai, hiru pertsona biena junintzen bisita Barcelona, bueno, eta marrei, gure lengusina txikillai, en plan, baina batez ere, tipa biei, egon nintzala kontzertua behik ikusten, hiru bitz parteko barretu gula, batziala, hello. Gero, baina izenak, osea, espainola, porque txinan izena zuen, pues, baina izen txina, baina hemen batek aiz Magdalena izena zuen, osea, natzan. Osea, hello, Magdalena eta agur, osea, literalmente. I'm Ibai. Ta nik esan un niretzat, ez guzan nahiko, dan behaien bizita guteko, no? A ver, baina, osea, konfiantza horrekin juntzin. Ta junintzan, behaiekin, lau egun pasatzea, Barcelona, plantoi bat pare bat eman dizkiela, ta, goratzea perfectamente niola Barcelona, porque egia ni asako viajetik dut batea, osea, bakarri, batea, zenek izu zure buruakin, no? Ni nada. Baina, kiston pila gertatzai lehenengo gunean, negar pila bat itenet, kiston homesick hartzen nahi, ta gero... Pero si lau guretako, Baina, kiston homesick hartzen nahi, horraitik ezin Erasmus jun. Dua Lipa homesick. Ta, Dua Lipan lehenengo gunean asako negarri nun, baina, en plan, gero kiston ondo pasatzet, Hombre, ya, asilan da como bildur hori. Porque, claro, ni gaina, loko nago eta hostaleta juten, jendeak konpartitze da bitea zira. Orduan, lehenengo da, kuartoa jo baino netik... Hombre, ez da loko saudela, sino... Bai, bueno, bai. Ta orduan gaude, con esos nervios da, berse jentu zabiatzeten kuartuan, ta gero, plan, pues, negar, no sé qué, baina gero beti juna eta oso esperientzionak egitut. Ta, bueno, Blackpinketik goaz a, nik uste, Harry Styles, ikusi nola bono kulturalakin gratis Emilykin, Emily musu bat hemendik, Harry Styles, Matt Cullian, kiston leku handia etzan ez zer ikusten. Aimar da, zo guntia. Zu irazkik ikuntzian, beziz. Irazkin Irazkin kapituluare bai ikusi, zozu dara. Me encantó Irazkin kapitulua. Ez dakitan, 7garrengoa, 6garrengoa, ni idea, baina zozu dara. Piztinan anekdotak kiston grazia entzin. Period. Jakanak. Baina, bueno, gero Harry Styles, gero ikusi nun Louis Tomlinson, baina Louis Tomlinson era Louis Tomlinson fan, baina bono kulturalakin gratisan, osak esan horran hijo. Jo, baina, potentia da Louis Tomlinson. Bai, Louis Tomlinson jo nintzan, gero jo nintzan 2008an Olivia Rodrigo, eta 2008an Aitanare jo nintzan bakarrik, pista, porque Aimar dauxe grada juntzian, Alfa, Kaitananea kuarto azula junga nahi, hori ja
Aurrea Aurrea egiten egiten zu. zuela. Bigarrengo denboraldian kontatuko eguzu. Ta Amaiare bai, goaz, Iruña. Ta gero... Perfecta, Amaia, Hori, 2008an Olivia jaitzen deula, ta bi aldiz Taylorrea. Ta gero 2008an eukitut Kainan ta gero urrian, bilak Londersen gaina, Dua Lipa, Charlie XX atea zara. Zurekin azarrena, osea. Baina kriston prekoza izan zen, osea, atea zan, intzunola, bera egin zan, eta perfecta atoratzen nahi, atea zara Charlie XX, ez baldin bazo esaltzen, osea, nire bratekin oso inao, Aimarrez dagoin, ni oso inao, oso nire Disco del año, sin duda. oso, nik 2008an gehiago esplotau dut, en plan, 2008an Vale. baina, osea, atea zan, ni, osea, histerika total, gainera kontzertuan, en plan, mesedez, kontzertuak, osea, grabazio ondo dago, historia bat nahi dut baina disfruta, osea, ni nahi, en plan, bi bideo grabatzituta, kontzertua buiaka pasatet, osea, Dua Lipan kontzertuan, nire ondoko bi galuniola, en plan, ¿de dónde sois? Hau da, no inglesez, eta batek esan zin italiana, eta ni, que guai, eta bestia, rusa, eta niola, oh, vale. Dua Lipan kontzertuan tipaiek zantzira, osea, ¿quieres que te grabemos? En plan, grabatzea, ne eta ni. Es que virala ingo zinen. Vale, eta tal, argazkia eta zio, oza, puntazia, siempre yo, eta, kiston ondo, Odiago eta izut horregatik, osea, Charlie XX. zan, kiston, oza, menos mal, fetxa hortan junitzara, eta ez lehenoko gunean. Egia bi egun nintzitun Wembleyen. bat juntzan eniola esautzen. Wembleyen gigantia da. Wembley, no? Wembley. Broma da. Baina gigantia da, Gigantia enormea da, Wow. grada baina tope ondo nintzen lekua. Ta gero, oan recienten aju nahi a nuestra amada Katy Perry, oza, atzuk izun gaina Madriden. Egia eta aurrekoan Barcelonan. Baina nahi por fechas daula Londresen hobetuko aratzezin gaina, gaur egun Vuelingekin, oza, Ja, titatu. merke, oza, ta hori. Kontau pizkat Katy Perry nabarkatu. Oza, es que Katy Perry es plan, locura bada, oza. Bai, es que, karo, jende askok beretaz parreitu esatulako, en plan... Kiston goofy da. Bai, baino... Kontau pizkatalo, osea, emateunez A ver, showgirl bada. Bai, oza, es Badaki. berriru berlau. Oza, nire ustez en plan Katy Perry gogorau berdeu, con lo que era ulertzeko gaur egun zer dan. Oza, en plan, ze jendeak ituna da Katy Perry. Review hau, kritika hau, en plan, gaurko panorama musikalakin Katy Perry, baina eske Katy Perry, en plan, da super honesta, super OG, en plan, bere... OG, oso OG da. bere mezuakin, beti izan dara como diversión, guazan Bai, eta pelau eta itela segi. Pelau eta bere kontzerta hori da, bere kontzerta, oza da, literalmente, en plan, Bea, airean. de Florislava World Tour, osea, lurra ez du ikusten, osea, en plan, ez baldin bada tximeleta baten gainean dago, lore batzun gainean, eta baldin bada lore gainean dago, txibueltak ematen bueltaka. Amabi buelta, mati. Ez, amabi, ez que nik uste eta osea, ez, Fuerte. gainea, Taylor, oza, Katy Perrykin gauza graziosa, bueno, jarraitze diona, y dala, en plan, como mundu guztiak grabatzeula, como en plan, pista mandi masade, zure gainetik pasatzen Katy Perry, en plan, literalmente tximeleta bat duzela, y es que... Horitzen hon. Bai, ta, oza, nire ustez Katy Perry pasaba dala, en plan, como kontzertu de xentetan egon naizela, eta bandikan beste pio baten egon naizela, porque argi dakat, en plan, da, kiston pia gustatzen zaten nola interaktuatzen jendeak, en plan, pasada bada. Osa, oso Ez urbia. dut ikusi kontzertu bat, bueno, Rosaliak asko itezu. Bai, Rosalia oso... Rosaliak kiston gertuki, Bai, hemen eukigen dagoela, gara ikurriñak itzeo. Badanik gandatzen dela, en plan, kiston gertu, Bai. baino, Katy Perry lokura bada, en Ke plan, guai. jendea iotzeu, baina eske ez da bakarrikan, hilo behaiek nitzeiteu, denbora hartzeu, en plan, ez da en plan, pa complacer, en plan, Ja, en plan, venga, zemos, 2 tal. minutu hauek emateizkizuet, porque si, ez, itzein iteu, en plan, kiston graciosa da, baina, benetan, asako sorprendiu zin, en plan, tope graciosa, en plan, iotzen jendea eta zen nahi bau parrein, gu parreiteko, zela zu da, parrengo zuretaz, oza, Ja. aita soltero bat iozan, kiston memia eta beredaz deskogon, oza, batila nintzion, eta gaixoa ez da enteratu, baina, pero no, alo, Gaixoa. publiko antzak graziosoa da. Ja. Ta hori, ta gero Katy Perry, ta hori, baina goztazkat hartuta urrengo urteako, baina bekin Hori da, kompainia, a ver. Amaia eta Aitana. Ke guai, nik Bai. amaian anet hartu. Bai, De hecho, esan bai, die, gazte, Aimar ja, da, no? bai, Aimar dauzu edoaz, oan txertan Aimarek Ez esan zen ez invitado. juteko, es que, Baina bai, bakazu invitau entrada. zien, baino, en plan, Baina ja benek bentsat bada entrada. ez, Orduan, si solda tindu, uste? ez, oan deka badaude. Ah, bai? Bai. Ah, bueno. Osa, pistan. Ah, pistan da. Bai, pista doaz, eta kontua da, behaiek esan zela, en plan, guana, eso, no se queda. Ba, segi. Como momentuan eneon oso, baino, oain, hemen zarautzen hola, lanean hasi naizela y tal y cual, como nire rutinan, bapatian, como Amaia a full, Nik hain naizen zuten, berazkenengo diskoa, Nik ameakin argazkiak, katu.
Osea, bere azkenengo diskoa da obra de arte bat, eta Bai. bereziki nola izena hau Dana, beti bere izena beti kanta honen izena azte zait. Maps. Es Maps, es en... Cuando el mundo Ves bese el dolor moleste. que espero Nola más izena? que me moriré que no me viene. Nola izena hau? Auxiliar. Auxiliar. Bai, auxiliar da. Osea, volve esan de baino Osea, bai. kanta hori da, osea, beti como... Bai. Baina, amaian diskoa, osea, ni gaina goratzen, ni joala, behinean Donostian Nerea, Lorea, Xabi eta Danelekin, eta junitan erostea amaian diskoa FNACen, etzekaen, ateaginan FNACetik, eta FNAC parean amaia bi hau genuen. Eta, arraziatea genuen, hau izan zen, 2019, osea, amaia momentu potente. Ja, Amaia Ote. Amaia Ote. Osea, guain da Amaia, baina lehen zen Amaia Amaia Ote. fana, osea, benetan, bere albumak, osea, pasada bat, pero no pasa nada. Pero... Cuando no sé quién soy, eta azkenengoa, si cierro los ojos Sí, no cierro es los verdad. ojos, ya. Eta hori, Qué fuerte. osea, ikonika, perfecta. Ba, bai, nik egia esan ez ditut hainbeste, osea, zu bezalako hainbeste kontzertu bizi. Oso ados nago esan desunak kilo de grabauta hori dena, nei gertatzen zait naizela pertsona bat. Asko grabatzetena. Asko Ez que oso, en plan, oso audiovisualzea. Bai, baina gustau ite zait Bai, planuak ondo hartzea dago, tal. ondo dago. Baina ez da ez dela disfrutatzen, sino, osea, pila bat disfrutatzen. Mm. Eta nire adibidez, osea, nire ibilbidea de conciertos, digamos, no? Izan da, Rosalía. Zu. Ez, porque es que nirea Que el artista irulau. debe ser galdeo. Ez, irulau. No, ni naiz hemen zuri, barkatu, Ez, zuri izatzen bai. nahi dana. Esan. Rosalía. Bueno. Ai, Jo, ba, ez da- Rosalía. Rosalía. Taylor Swift. Taylor Swift, joder. Olivia Rodrigo. Joder. Billie Eilish. Billie Eilish, qué fomo. Qué llorera. Qué fomo. Aitana. Joder, chico. Rosalía esan den. Ai, berriro. Baina Rosalía Luxen igual jongo gabatea. No, juringo, gea. Erasmus ari joa emar igual, baina bueno. Bueno, vuelta oko. Joseba ian Igual deu juna imarren tokira, porque fijo Bai, lata zea. metik ingo gula. Bai, eta latan najungo zasua bioia patzea. Bueno, bian artia pagatzeu da bilak asunto Bueno, baten gehatzera. Nera ez dit bekea, osea. Bai, etorri zuai, ma, Bai, Rosalía etortzea, mesela. vamos. Ez baina me encanta, o sea, bai egia da, lanesela askota jun. A ver, tagrera de conciertoak, pues, obviamente, pues, Bilbao da. Zetak, Merina Gris, J. Martina, hau edenetare bai junaiz, que horiek ez ditutela aipatu. Baina baitare kontzertuak diala, osea. Eta baitare kontzertuak Hori da, diala. eta kriston kontziertoa Eta zaiala. zertatu berria. Osa, pizkata gaitzeiten rollo gure Bai. musika estilo En plan, nabarmenetaz macro. quedala, hori da, quedala pop, estadounidense, pop girly, ¿sabes? Soinua haite un askotan gehien. Hori da. Baina, bueno, hortik aparte gauza asko da. No? Gauza pila daude da, jende talentu dun asko dago. Bai. Gu barne, ¿sabes? Bueno, eta nik hemen esan berra dakat, ez detela inoiz euki, hainprest eondan gonbidatu bat, osea, Ibai, que Outfita da guzti literal, preparatzea. outfita ekarri gula, eta aparte, Apartx. honea etorri baino lehenuo, Bueno, soinu badago, ez, oain dikan soinua, igual euria da. guztua idagatzen. Ya está. Vale, listo. Ta kontua da, en plan, honea sartu baino lehenuo, ez dut esango noa, sekretua da, esateitela, ai ama joku bat prestaudet. Ta hola gaunez, en plan, ze. Así que meses, o sea, itza zuria da esplikau. O sea, Vale, a ver. azaldu, Osea, nei eta behaiei. txorrada bada, osea, ez zintzaio igual ni joku izena eman, porque en plan, joku batek Bueno. arau batzu azkara honek, de arauz no tienen nada. Marmaren Da da, eskara. hemen ez da, no? Hemen dana da Brad, hemen dana libre. Baina, bueno, jokoa da basicamente, Lasai Eurokieta ikastola o Antoniano, eta da basicamente, esan ditutela artista batzu, Ta seskoleta eta seskoleta matrikula eta hongo zian, seskoleta jungo zian. Bai, kriston joku ona da. Baina, en plan, ondo pentsau, porque nik gauzat esango dut, eta kriston espektatiba zat, azkenengoak utziko pertsona bat, oso berezia. Vale, Bost pertsonai komentatit jolas hau, Bostok, igual esan ez. oi, ja esan idet, pertsona hontan ados egon geha 100%, ze eskoleta jungo. Vale, baina argumenta huin berdet. Osea, a ver, igual. Vale, bai, pixkat argumenta uste huite deu. A ver, baina, en plan, niretzat baita ere lau eskolako sarria ze estilo jende, en plan, Vale, profesionalmente hablando. bai, pixkat En aurreritziak plan, dira, de baina memes, baina ez da txarrean De ni nada. hasas. Baina, Vale, bueno. ba, ba, ez dakit, ba, a ber, nola ite duzuk esatezu Bai, eta jutera? alde bin, bat, bi, iru, eta esan ite dugu. O bueno, ez. Ez, bakoitzak beria esaten. Porque oso soñotxoa dauka estela. Bai. Baina, bueno. Míralo, como míralo. sabe, eh? Baina, bueno, lehenengo, pixkat, bueno, Rosalía. Wow, Rosalía. Nik argi dakat. Bai, ba, nik ez, eh? Oso. A ber, nere ustez, Rosalía bat, Baina oso argi gainea, Osa, ezintu aski hasi, nere ustez ikastola. Ez, fatal. Antoniano? Pixkat,
Antonio bai emak dizkito Rosalia, Bai. zuri ez? Ba, nahi ez dakizu bai ikastora zer. Gorrilla, bai, no? Bueno, bai, egia estetikagatikan gorria Antonionarekin lotuko nula, baino... Religiosoa, bai. Egia, looks, bueno, hortako lasai ere, bai. Baina lasai hori ja da. Lasai Baina beste gauza da. ikastola zadetxe, en plan, bea... Ez dakitalo, como nola bea katalana lo tope presentakan, Bai. tal... Bai, Bai. Next. Emate izkite, Vale, interesgarria. Sabrina Carpenter. Ostras, Sabrina Carpenter, ez dakizu lehenengo gauza lasai etorri zait. Antoniano berriro. Vamos, Antoniano. Lasai ez va. Lasai, porque ella es un poquito... ¿Cómo llamarlo? Un poquito... Beresi. No berezi, baino, pixkat alo... Extravagant. Bai, como... No pija, baino... Desberdina. Dena daka. Vale, aletu Oso, como... Vale. Beti oso, osea, juteako, Prepara. bitxiasako, kintal... Adjudicamos lasai. Adjudicamos lasai, Vale. baino pixkat bai episoiek eman Vale. dizkit. Amaia. Hau oso argiakat. Am- Oso argi. Amaia Vea nere- por las precarias. Literal, por las- orokieta da, Orokieta 100%. Amaia da. Amaia da, en plan, kuadrilla... Betiko Bai. kuadrilla bat, herrikoa, Amaia- zuparrian alkosuneo... Amaia da, en plan, kantaukosuna, vale, orokietan. Vale. Literal, kanta bat ingozun. 100%. Ai, Vale. Amaia da argi aukiet. 100%. Aitana. Ui, Aitanare hai beste... Osea, bada, nik lasai esango Nik nuen, lasai esango nuen. Aitana lasai dijoa, o alfa momentu txulan Antoniana dijo, bal. Ba, algo zun izan. Pixkat bada, luzi, no sé qué... Bai. Bai, lasaieko kortaz. Ez, a ber, ni lasaiekoan ez da, Asko. lasaien jende natural asko gaude, baina pixkate bai bada. Baina, bueno, gero, Charlie XX. Bai. Jo, Charlie XTX orokieta doa. ¿Qué dices, Antonia, no? Charlie XTX! Antonia, no! O sea, ez dut izango zenikoaren esango... O sea, Antonia, no! Vas parezan kuadre baino. Ez, Antonia, no. Charlie Fatal. XTX, sin duda, orokieta. ¿Qué va? Fatal. Orokieta next, jungo zan. Orokieta jungo zan, de hecho, Pati Joan izango zan, la mítica que quita el bocadillo a otra persona. Eta gizten jende divertida da. No, horregatikan. Vale, beste bi barkau bat aztu zen. Ah? Hau, re argi dakat. Chapel Run. Wow. Ta pentsau bere fizikoan. Bere fiziko. Ta ez da zer, pentsau bere ligan, pista bat. Bere. Pelirroja da. Da, joa. Ikastola? Ikastola, pelirroja guztiak ikastola daude. Osea, lenguan de hecho, de hecho, vale, goizeder lasai, ¿no? Bai, baina bueno. Baina bueno, la excepción. O sea, ikastola dijo, este pelirroja guztiak tan. Chapel Run ikastola, lo Ikastola, veo, en el 100% gaina. En plan, Ping-pong club total. Eroringo zan gaixua, Bai, eta gaixki. baina mitika, en plan, horre hongo zana, bai. Bai, eta azkenengoa, Qué fuerte. A ver, azkena. hau da, la expectación máxima. La expectación más... Boste un día, aparte de ni, o sea, 6. Ai, bai impresioak gaizkiteko. Bai, en verdad. Ondo indeunak, hau eskite bazu, Ai, ama. o sea, hainbesteko decepción, broma da, baina plan, jo, Baina igual ondo argumentatzen zu. Zazpi, sortean zenbakia, ondo inbertzu. Vale. Miss Taylor Swift. Buah. Esatet. Baina iazu, osea, espero gaizki sortzia, vale? Soltau. Lasaie. 100% asmatu inde! O sea, Baina, pilatzezu, Sabrina Carpenter bai oso Taylor Swift vibes Zombe da. batat, zazpi pertsonak galde bidet, bueno, zein erekin, nire burakin hitzeite, 100% Taylor Swift lasaie. Baina eski 100% matrikula gozan, bea, pixkat, ez dakizu nondik handik. La niña buena. La Como la niña niña buena, buena. eta baten igual reputation bat atatzen baina 100% gainera lasaie, Bai, de hecho, bai, egia da, oso... De hecho, ni lasaien neola, alogatzen ez bukau nunian, bueno, DBH lau pasasanean, os reputation atea san. Gaina, hiltzen Ta- bazan, en plan, porque reputationen pixkat, bueno, Res- 99 hilintzan, kanposan Hori da. gertu... Baina, karo, osea, reputation asako bizinun, eta gaina justu izan zen lasaie como... Ja, azkenen horregatik- gurtia daula. Orduan da, como... Bai. Bai, baina Taylor Swift 100% lasai eramango Qué nuen. bien, De hecho, nire ondo klasean atea egon dela, zan. mundu guztia lasai izan. Baina, te lo juro, joku Bai. hau pasada bat iruditu zaiti bai. Alo, Increíble. en inoiz esperoko... Ah, eta bueno, gero igual egon zan pixkat bat ema berezia, igual getaiti datorrena autobusia. Hori Katy Perry izango Hori zan. Hori Katy Perry Ez Katy Perry aiatik. Katy Perry uste aiatika, bai, hori da. Totalmente. Bai, nik uste bai, Bai, eta Ed Sheeran bai, Ez rotu. ziren hori otarra. Bueno, baina pelirrojoa. Eta Sumaia da urrutik atzaigun. Ez, baina Zumaian behaiek aska eskola. Nik uste Sumaia eta debaka gota berdu. Claro, baina behaiek beren eskola aska, Ja, beste rollo bollo bat. Qué Bai. fuerte, me ha encantado joko hau. Bai. Espero urrengo baten ekartzea, baina bueno, beste... Bai.
beste abeslari batzuk. bertzio bat, eta hola. Me encanta. Eta, bueno, goiteko ez dut erabilitza, GPT, que quede claro. Dena. Not, ondo dago, Smart. ez dut erabili, oza, nik indet. Ez da, Me encanta. lau izen, Baina, tope ondo ekarri en plan... Izena bakarrik ez da hori doik hemen, Digo. Eta, bueno, gero, azkenengo gauza ez dela, hemen ni me pongo presentador. Es que bada. Bada. De hecho, en plan, mi esker benetan tope ondo izan. Bueno, ekarri zut, regalotxo bat, produkziokoak gertuan berko gula pokazten zait. Gauza bat, bildurra dakat, baina... Txoakei bada, Osa, baina dirua gastau deso. bueno, Marmarrera gatik dirua gastau du. Nik uste da, hasi berko nola tradizioa dukitzen de, ez dirua gastau obviamente, baina bera de, o invitado bakoitzak txapita bat ekarri berdu, o invitado bakoitzak pegatina bat, no? Eta hori pizkat hemen La gauzak. revuelta bezala hori adiz, objetito bat, invitado bakoitzak bere objetua sartu berdu adibidez, no? Bere... Bai, lenguan olaiak abotz. Ai, ama, dena bota, tia. Desmontamos. Hemen utzizun. Olaiak, me encantó en Pro. Laran episodioa. Lara. Muxus. Bueno, Dana, Joseba ere bai, porque oso nere estiloa, esan. Eta Joseba ere bai ezagutzezu. Fiona, graciosísima. Iraski me encantó. Danak. Shenki, muy diferente. Las de la Salle, mi Sarai, mi lurronenak. Me encantó el episodio hoy. Aupa la Salle, aupa Sabrina Carpenter da Ai, celoso. zidea, oso. Ez dut behira Zuki, hoxe. gertu zailan nire egiten... Ez beho, zuke man. Vale, txoaki bada, ezin espektatibak, Ai, ama, baino, mi esker lehenko. Ai, txoa, nego plastikita kenduko Vale, vale. Hola, ondo ikuste dugu. Ai, que majo. Opari bat indit. Vale, hartu. Gauzat, urdurina o... Edición exclusiva, bueno, ez bi daude, porque oain azalduko zeba, baina, segi. Taza bada, braten tipo... Marmarrean jartze una... Txoake, baina, ilusia daitez. Que txoake, bada eskerrik asko! Zuri, miratzen. Kiston ilusia daitezen etortzea, ez Ai, ama! Opa, ez atekarrikoet. Ta marmarrean. Vamos, es que hau beti erabiliko, Hemen erabili hartzeko, fairekin eskuz garbi du, Bueno, faire, xaboi batekin. Fairik. Xaboi, berde batekin. Ez du patrocinatzen Ez Fairik. du pagatzen. Bai, asako pasasea, Ba, en plan de ta, ondo. bi daude, porque desquiciada total, porque nik esanet, nik hau ondo nahetin, astelenean esantiasunean, aste azkenean, vamos, nik inun Amazonen, bueno, Compra Express. Amazon, o Temu, según nundik, según segun. Inun, personalizar taza, jarri nion, marmarian nik inun, en plan, berriro, txakupetek ez, nik inun, Brad Font, idatzi nun marmarian, ta biali, ta gauza gaztau da, repartio aleatoriala gure etxea, etzen inot, ta ez dit deitu, ta ez du entregau, ni todo pedesquiciada, zautan plantau nahi, junai, dia pareko serigrafia den da hoi, Mira. ta beste taza bat dintu, osake, oandikan Bai. marmaren beste taza bat dago, bueltaka, ba, niretzat bestia. Bestia zuretzat da, bigarrengo denboraldian, Denboraldian. etortzanean, bilak hola Hola, biak gure marmarreko tataki. Baina, esan berun, esklusibo, baina ez bi daude. Ai, Eta, ama. bueno, nahi basero zi, prebentako kodi bazkau. Hoi da, eta Ibai idatzik, Ibai asako pasasan mi esker benetan. Erabiliko zu. Te lo juro, enula espero ez dit esan ni zertan. Esan ez oso karriko niola, baina ez. Osea, ez dit esan ni zertan ni eserta. Osea, kriston ilusioa Eta aite. zidan pentsan unitia marmarianeko tipologiakin, baina esan, bueno, Brad Somos Brad. sartuko de Somos pixka Brad. berdeula. Eta, bueno, hori xen. Flipatzen enez, Ibai, mi esker bihotzez, Zuri. urrengoan igual etortzenean nikin goizu detallito Bueno, bat. hemen, kamara, bizkarra ematen da, bigo piztan fea atatzen ez. Bueno, Ez baino, nik, osea... Facecard. Facecard. ya está, bai. No, berez, facecard. Con la taza. Baino, Vale, ya está. Bueno, a YouTube ikusteko monkoa da, bueno, YouTube, Spotify... YouTube, da, Spotify y o todo lo que tú lehenengo quieras. Spotify da, YouTube en bial. o bilak batea, dispositibo diferentatik etxian. Kola bat izango Telebistan, mobilan, iPadian, zure amak iWatch, bai. dena, zure amak, zure amonak, zure izekok, zure amonak, dena. Bai. Baino, ai ama, kriston ilusio edit benetan. Za, de hecho, asko. kapitulo hau izteko, que kriston pena matitela ja bukatzak, kriston motxa intzait, eskerrik asko Ibai. Osea, Zure, benetan, nire inguruko denak dakienak marmaren hasi nintzen ditkan ital, badakie zure gane bai banekala, osea, Ai, banekila bai, etorri nire. bertzen nula, eta obviamente nik uste zuek notatzezuela zeba nahi nun etortzea, osea, benetan, Merci. olako pertsona gehiago, mesedez, Merci. eta eskerrik asko preparauta etortzea, osea, preparatzeagatikan jokua, detaile honegatikan, zure aktitudeagatikan dena, osea, Thank you. mesedez, nik uste txalo bat Ibaiei, osea, zuk zure buruai ez, honena da. Eta nik eskerrik asko nahi zuzure eman, invitatzearetik, osea, kiston ilusia nintzen, osea, entzuten un podcast baino, en plan, osea, ez da imaginatzen, entonces, baina, kiston ilusia nintzen, esan, ondo nahetin, ondo kiston ondo nahet pasa, eta, bueno, en plan, ni gaina complejo de famosa, en plan, musu Complejo bat, no, ez.
famosa. Amanda, Nerea, izaneko herria guztia, Wow. hasiko izenak esaten, Raquel Arano, Emily, Pipo. Aizean eriz, intza, danak, maitasuna danontzat, norbait azte argia, Miren Aiora, danak, June, musika. Nagore. Danoi. Benetan, nik sentitzen karamela tira, zietela. Amor, irabaz eso, de hecho, Oscara. Irabaz eso. De hecho, Oscara. Ai, bai. Ba, mi esker benetan. Ai, Oscara, ja, buskatu indu. Ez baina benetan, eskerrik asko Oscar, tortzagatik. Oscar izena. Nera aita eta nera maimusu, ya que estamos. Baina benetan, mila esker, Hola, xe. segi kontzertu, nasun kontzertu denetan juten, disfrutatu, ta... Nere historietan ikusiko zuen. Daien, Ariana Grande lauen. Verifikaban ez, bestian. Bueno, la Esther igual verifiko bada marmarren atates amor. Hori, amor. La Esther jarraituko izue. Mucho que... Ta horik esain du, ta Eskerrik asko. la Esther ikusiko gaelkar. Pantaietan edo pertsonan, kaso egin. Hoi da, kasoin kaletiketan. Eta eskerrik asko, amortz, etortzagatik. Horrela, eskerrik asko. Aio!